Kaixo eta agur. Kaixo, nola ez, zuei, baitare denboraldi berriari, eta nola ez, udazkenari. Eta agur, udari eta uda eguzkitsuari. Bueno, eguzkitsua Gipuzkoan ez dakik, zuez, Bizkaian zen musibilia eguzkitza. Hola, nola, Ez hain beste, ez da? Bueno, hegoaldeko eguzkila izango jo orduan. Bueno, Gatibuko taldia hemen, ongi etorri. Zer modu zaudete? Edarto. Edarki. Politxo. Zukaldatzeko prest etorri zate? Bai, Instrumentuta guzti, ose? Vale. Bueno, launak, hementxe kaixo eta agur esan deu, eta zuek kaixo esan dizuet, baina agur zergatikan. Agur, zer dakau aurten guan? Zer gertatu zaigu? Bueno, 2025 urte hurrenean, 25 urte betetzen da eustaldeak, eta erabaki dugu, agur esati, Agur esati, bai. Ja, testetxu, esatezu, baina inoiz ez dizu eta inbajo itzitea. Agur. Penakin alzaudete orduan pixkat. Bueno, penapur bat bai. Baina ez gauz triste, erabaki ondu bat izin da, eta... Agur bada, gero arte bada, o zer da? Agur. Agur, hainbeste azarretu zeate, Zu bazenki. Keba. Ez egia esan, hiruron artean hartutako erabakia da, era naturalean, eta ja, 25 urte ja, ibilbide oparoa izan dela, eta onartu. Kontzertuz beteta aukiko zuen lista, ose? Herri guztitan nahiko zaituzte? Bueno, laburtu endiko da. Zoze dengo gu, baina batez be azkenengo kontzertu izango da potenti. Gure agurreko kontzertue benduen amairuen. Eta hori izango Festa bat izan galdu ezin dana, ez da hori. Hor dana gotako gu. Katxila, ama, pena sekau. Katxila, ama. Baina horre honengo gaitu, bai? Bueno, launak, ingo deuna gaur bintzat zehoz egoixua prestatu, ondo pasa, eta, bueno, zuen ibilbideak zautzitugu, baina errepikatu, eta dio bukaerak hortan abersek topatuko deune, bai? Ez da, ez dakik kantu berrien bat, ondizkatateako zue, urtea bukatzeako, denboa gutxi? Diskorik ez topentzetan nengo guni, baina ez dakigu ondino, zehoz erengo da. Zehoz erengo da. Zer sukaldatzen ari gara zehoz. Bai, hori seguru. Bueno, launak, hortxe gelditu zaio paregabia datorre. Gaur, Europar Batasuneko nekazaritza ekologikoaren eguna da, eta hemendikan nahi diogu esan, hortan jarraitzeko mundu guztiai ekologikoan zentratzeko, zeatikan azkenian gure landak, gure errekak eta gure animalik azkenian asko sobeto bizidia, eta gudanon esku dago ekologiko gehiagotia, ez aldala. Eta gozo, eta gainea indar gehiago emategu. Orduan, horta bira ibili bidarria. Bueno, eta gaur ringo dugu, hartuakin krematxo bat, gero barazki batzuk lagungarri, eta urdai azpiko kurruskari bat hau dena goxatzeko. Eta aldi berian, zuei entzun. Ados? Bueno, launak, guantxe gatoz, errez eta burutu, eta hauek gehiago zautzea. Bueno, launak, irukote, gaur prestatuko deu, hartaburu krematxo bat, eta hortako ingo deuna da, bai, baratzurik eta gurinak txikitu, goxatzen jarri, oliotan, baitare hartu ingo deu, bueno, mamila ateako jau, aliak atea, bertaragota, goxatzen jarraituko deu, eta behin goxatuta da honean, ingo deu, bai gurinakin eta bai esnegainakin, krematu. Gatzan puntua jarri piperrana, eta izango gaurko plateran, oinar ja. Gero ingo izkiok, barazkitxo batzuk, kasuntan kuiatxua, asenaiuak eta bainatxuak, ingoituguna da zuritu, txikitu, luxiakin nola makiltxuak, eskaldatu, eta geho, salteatuko ditugu, krematxon ondon jartzeko lagungarri bezala. Hemen, esan dugu kurruskari ingo deula urdai azpikoa, sartaian jarriko ditugu, lehortzen jungo gea,
gero, bagatzan puntua gehitzeko eta kurruskari gelditzeko. Eta hemen entxaladatxo bat ingo dugu, hemen dazkau geresi tomatiak eta zuritu ingoitugu. Eta hola zuritzia, ez de gerresa izaten, zatikan nahiko pehaute gotea zala. Hemen ingo diguna da, isa txiki bat denai, urrela, txak, eta txikila izan behar du, Zatikan, gehi egiten badu lertu iten dira. Txikilain, gio, eskaldau txiki bat emango jo guretan, eta hor, azala kenduko jo denai, eta azala kendu ostian, ingo deuna da, hemen, bai baratzuri jakin, hemen dakau albaka, hemen dakau inojua, eskaila, hor perezila, zilantrua, dana naztuko deu, eta bertara botako ditugu tomatetxuak, eta bai, entxala lagungarri jarriko dugu duen. Ados? Leante. Bueno, zuek, makilak, mikrofonua, pua, oidena ondo. Labana ebai ondo? Bueno, segun zertako, no? Segun zertako. Kontuz, atzamarrak joteko ere bitziku. Kontuz ibili, kontuz ibili. Bueno, lana banatuko ditut. Hemen adibidez, baten batek azena joa zuritu berdik, bale? Venga, oire kontu, eta hemen zuri gailua, bale? Bestalde, norbait hemen tomate hauei isa hoi egiten jun bihardik. Ipurdi aldetik jun, bale? Txortenakan lekuan, bale? Eta zuk alex adibidez, venga, baratzuri hauek zuritu, bale? Eta nik jungo nau, beste baratzuri hauek zuritu, eta krema martxan jartzen, ados? Bueno, nolatan etorri da erabaki hau agurra iteko? Nik ez dakit, egia esan zuekin jaio nauk. 25 urte dantzan, eta ni, bueno, igual nekin batea retiratu zaten, nire parrandati retiratzen nahi nauk, eta zuek bai. Erdi batera. Ari zara, baina ez duzu bukatu. Ez, guandik ez. Guandik gaina 25 bukaera arte demora segat, ez da? Bueno, barabakize ikusten zan, azkenengo denboraldi honetan eltzear dauela, azkenengo urtien ikeizen bat. Ja, ikusten gendun, geupe arnazie behar dugule, eta ez de relaziona mantenidu gure hartien, eta urte ja badala fetxa bat edo numero bat, geusek izteko, eta ondo utzita goian usteko gauzak, ez da? Hori ere ondo gote, egia esan. Bat ez be horrezetako, ez? Goizen iztie eta ondino puri-puri zen iztie proiektue, eta ez, ja hauldute dagoenien edo... Da, erabaki gatxe izen da, zaila izen da, baina... Eta baina ze ikusten zenuten, ja, zenekatuta, motivazio falta, ja diska berri jata ez dakizu zein, o beste no bilabatu bilatu dituzue hortikan, o zeun goek. Pentsa, 25 urte, 24 urte, dara magula gelditu barik. Beste taldiek normalien, igual urte beteko deskantzua, gero beste urte bete, horrela ez. Da guk ez dugut deskantzurik egin inoiz. Orduan, hori ere nabaritzen da. Neke puntu bat badago ibili dugu guzti honetan, ez? Orduan, oin da naturalki, Alesek esan duen bezala, naturalki heldu da momentua gelditzeko, ez? Eta azken egun hortan, esan dezuela abenduak 13 iritsikoa egun hori, 2008koa, ze sorpresa topatuko ditugu? Ze izango? Kiston festivala izango hori, ez da? Egun bat igual motxa gehatuko, ez da? Igual, amairuan hasi ingoa, ez da? Hemen gabiz. Boda gitana. Hemen gabiz, ya ze. Ez dakigu ondino zen gogun, baina gauza berezi bat izango dala, seguru. Eta festa handi bat nahi dugu, karo. Azkena izango da. Azkena izango balitz bezala, azkena izango da. Eta zuentzako oso zaila izan behar izatik, azkenean esan dagoa, azkenengo 25 urtean honekin bizi izan zeate, ez dakit, arraro izango, ez da, jubilazioa bezala, igual ez dakit, batzuk ondo hartzeu de jubilazioa, baina beste hartuko ez dakit, zein, ez da? Ez dakit, ez dugu pentsegu ondino gure jubilazio horretan, baina seguru geldirik ez garela gongo. Bueno, gaina, zuek ez dakit, beti izaten duan bezala musikerok eta bazkazue proiektu asko eskuartian, etxeate gauza batekin bakarri biltzen, zuen kasuare beti gatibukin bakarrikan, o ez dakit, Alexe ikusi dio, bai telebistan, da bestian, da beste taldekin, da gauza asko iten azkenen, ez da? Bai, a ber, horreko 25 urtietan inoguz, gero horteko geusek. Eta metik aurrera bakotxak musiki ez dugu txiko. Orduen bakotxak pentseko deus zerein edo
zelan geusek hartu, ez da? Hoize ba. Osea, musika bide laguna... Esan itxiko musiki. Musika bide gure bizitza da, gure bide laguna da. Posibilidad iztie. Bai, oik nik saioa guztia bezala, baina labana nian utziko, ez da? Labana egin jarraituko nian, hori batetik bestea. Arrazoi. Eta bueno, 25 urte hauetan, momentu eharrak pasako zen dituzten, ez da? Ez dakit, egungo ia hor, ez dakit, kontzertu espezialak, egun puntualak, o ez dakit, o lendabiziko diska, lendabiziko sarilla, ez dakit hor... Momento oso berezize dauz. Eta batzuk ez gara gogoratzen zen, asko dire, baina lehenengo kontzertu jo gendune kafe antzokizen. Eta hori kontzertu izen zen, kriston. Ez gendun espero hainbeste jende tortxie, kafe antzokize erremente huierrien egon zan. Ize lurrera jausten da. Zarrak egin duzen gure konture, ia. Bai, Bai. A ver, kontatzako hori. Este pirata. Hoi bera botata, hoi txikitu. Txiki, Agola luze edo zer. Bai, hori ondo daude horrela. Bai. Eurire organikoa bota bera, eta barazkia garbitutukenak hemen jarri platertxuan, eta bainakin berdinain, lekako zuen nola ditzen duzu honi. Bainek, bizkaien. Baina hori ere bai, jok, puntxak endu, eta gero makitxotan jarri. Joseba, haue... Hori, guain, irekiten hasten danean, ingo zeu bota, minutu bat, eta tengo ditu, bale? Joa, holan? Txikitu, golpia eman, aplastatu, oidek, eta gero txikitu, ta-ta-ta-ta. Kras. Oidek. Atzamarrero marik, Ezin jobe. Kontuz, Oidek. Oso ondo, venga, bota guain, minutu bat konometratuko jau, eta gero atea, eta listo. Vale, tope jarriko jau, berriro, ezin jobe. Bueno, eta beste historikan, hainbeste historia aldeten. A ber, zu zerrekin geratuko zinen, 25 urte hauetan pasaituzun bueno, historia. bidea asko induguz, ez da? Adibidez, Mexikora joan gara, Estatu Batuetara joan gara, Irlandan ibili gara. Mexikoko viaje politxe izen zan. Naiz eta laburtxu, baina... Intensoa. Oso esperientzi politxe Mexiko... Herrialde harra, en Mexiko. Herrialde alaizi da, han jo gendun hango euskaletxean. Oso, bai, gogorapen eleganti deko guz. Azkenengo bidaia ere oso politxa izan da, ezta? Azkenengoa. Argentina, Chile eta Uruguay. Bai. Eta horre bai euskal etxetan, o edozein lekutan jotezu eta jendia euskeraz da alde guztitako jendia jutek, o euskaldunak juten dia gehienak? Diasporako euskaldunak desente egon ziren, eta gero ere beste sala batzutan euskaletxeak ezirenak, baina... Gehienak euskaletxeak izen dire, eta jende gehiena diasporako jende etorri da, ezta? Badau Erasmusen jente pillo bat ikesten Argentinan adibidez, eta adibidez Rosarion hango euskaletxe... Ura pasa, Alex, ura pasa, Aberri etxean jogendun hango euskaletxe kriston, euskaletxe poli baten, gero Patagoniako euskaletxe baten bebai Vietman, oso ondo tratago gintxuena, eta jente izugarriz esatzen dozu. Eta herrialde baten ingatu berko baitzan, Irlanda, Mexiko, bestia, bakutzak beria, ez da, baina... Ikusle aldetikan ze feedback jasotzen dek, ze jende dek bere zilena. Hemen zozo gaitu gela, esate jebeti, hori reala, Bueno, a ver, Argentinako publikoa beroa da, ez da? Bai. Nik elitxiko nitzeke... Ni igual Argentina geratzen az. Ni Mexiko. Ni Mexiko ere. Bai, Bai. Ona. Tako txuek eta... Bai, Musiki gazte ikusi Era guztitakoak. Egia esan nitakoak ere txundituta geratu nituan. Ze ondo jateken, tako hemen beti tako, baina nola leku bakoitzean bere tako modua, bere saltza, bere historia. Hoi bai, dana silantrua eta pikantia eta lima pixkat. Dana barroa. Mitxela da ehar bat egin, Hombre, jode. Joseba. Esan. Azalak ona edo ona zuritxutekoak? Ikusi, bota honea. Horrea, eta azalak egon botak ezi hau bera. Eta zu gale honea, sartu nabazu, ja batzu ja, eta hori bera. Hori, bixi hilabana ondo meltzek, zu galdean hau ibiltzek egin igual, ez da? Bueno, Ales, bai. Ez, Ales, nire imarra ikusizu. Ales, bai, ondo pikatuik, teknika, pampa. Ondo zukaldatzen dira, hombre, gaizkape bat. Ez que Ales ez hauten ilan etorri, bimaietan da, ja. Nik ez, claro, nik gitxeo zukaldatzen dut, honek, seme alabak dekez, nik ez tekot, eta igual horre entreno itxizara, bai.
Lagunduko txuta, Emar. Entreneu irubide Bueno, dugu. hemen, lehendabiziko urratsak eman ditugu eta jungo gea erreportai bat ikustea, bale? Eta, bueno, guain, udazkena etorri dela, udazkeneko frutuak eta barraskik eta gure ozgailua ondo kudeatzeko, amaiana jungo gea, eta ikusiko zu, beti, bezala, ehundoko aholkoak emango izkigu. Guazen entzutea. Eguardi ondan hori, udazkenian planifikazioa, antolakuntza, etxeko erosketa osasuntxu bat iteko, nundik hasiko gara. Gaur horregi buruz ingu berba. Animaik ezarai? Asteko erosketa osasuntxua. Nundik hasiko gara. Hasiko gara planifikaiten, antolaketan eta asteko menua organizaiten. Hori da lehenengo pausua. Gero, biztasotxo botako xau, despentziari, hotzkailuari eta izozgailuari. Zer dakun jakiteko. Hirugarren pausua, hasi gara etiketak azterketan. Etiketak dira, produktuan enea. Eta horretarako, lupi hartuko eta irakurri ingu. 5 osagai baino geixo balin badako, ojo, kontuz. Zerrendan hasieran dauena, kantidade geixen dakona da. Eta bukaeran dauena, bustanien dauena, gutxien dakona. Beraz, ze zabiz jaten? Jan bat o produktu bat. Eta argi euki grasa saturatuak. Gantzak esaten dianak, azukarrak eta gatzak ez dira onak gure osasunerako eta umien osasunerako besta. Hortitxek hasiko gora gure erosketa zerrenda antolatzen. Eta bukaketan fateko, listien ju, eta oso garrantzitsua autozaintza. Nola noia erosketak itea. Goziak, azarre, egarrixak, horreidanak kontuan hartuko ju. Hori behin injadakun lana da, eta hasiko gara, plater osasuntxua erosketa osasuntxu baten bihurtzen. Berdin. Plater osasuntxuan erdixa zer izango dira, barazkiak eta frutak. Eta hemendako zu aurrekaldian, garaiko udazkeneko barazki eta frutak. Oina salorak, asak, koliflorak, horreiteko pila badaku, ezta? Horreik ezin dira falta. Berdin doz, freskuan, kontzerban, isostuta, baina betik izan bidea protagonistak. Erosketa karruan laurdena, proteinak, arrautzak, gaztaia, esnekiak, jogurra, aragi apurtxo bat, garaiko arrainak, txikitsuak, balorien jarriko ditu. Eta gero, zereal bat, gure ogisa. Hori bai, ez ahaztu kakao apurtxo bat, kanelia horre onbia dela, goxatu ikendozkun plateretan horrek parte hartu bidaue. Eta gero hemen ideiatxo batzukin ator, kombinazinotxo batzuk. Hotzkailuan egon bidea oinarrizko batzuk. Eta horrein hartien dauz, barazki kremak, entxaladak, eta aurrez prestatutako botilatan eukigeken saldak. Hemen txedako ze barazki krema bat, eta txitxiroiakin nilako entxaladatxo bat. Eta esako plan politia lekalia jateko beste modu bat, azkarra, Joseba, beste aukeratxo bat, entxalada bat eta dilista batzuk, betik arroz apurtxo batekin. Eta faixari begira, barazki batzuk vaporera inja eta arrautza batzuk, arrautzari be erreparatu ingo xau eta kalidadekoak hartuku, nola ondia horreik, nola elikatu dia, importantia da. Eta bukaketan fateko, koloredun barazki koloretsuak kalabaza azenario krema horrek oso importantia dira udazkenian, akordau, posik egoteko, tristean zien gabiz da, eta lekaliakin gertatuteko hamburguesa batzuk. Lagundu inbiako zuen, Joseba, apurtxo bat horretan, eta bukaketako porrusalda bat eta arraina patatatxo batzuk. Hoixene proposamena, ze pentsa usatzue? Ikusi dozue, zure zaintza o etxekuan zaintza ikia guragu, ze garrantzitsua dan planifikazioa eta antolakuntza. Udazkeneko zerrenda egoki bat eukitia garaiko produktuakin. Beraz, edo zertarako hemen hau, oinatin, Amaia Nutrizioa. Urrengo arte.
Amaia, mi esker, eta egia esan zure aholkuak, beti oso baliagarriak dira, zeo be, Sasoiko barazkiak, aragi pixkat, hori bai, arrautzak, gaztaz, dakiuna baina askotan kaso ez diula egiten, ez da? Jendia, zea ikusten Instagramen dita, keto, dita, no seke, zehozen nahi bat zue juntu daitezte nutrizionista batena, eta fundamentuak injan, ez da? Sasoien sasokoa. Amaia, mi esker, eta bakizue, zehozen nahi dunak, bertara june, bai, galdetzea, gehiago. Bueno, hemen dago, Aimar zuritu eta zuritu, ikin berdekenaek entxaladantzako jarraitu osagaia botatzen hemen, bale, Alex? Eta inberditukenaek hemen belarrak eta tronkituak eta kendu, eta gehiago ingoekenadek, atea ostotxuak, bale? Eta hemen berdin, eta sustarrak kendu ingoitugu, bale? Eskure ez da? Eskaia pixkat, hau ere bai, eta gero emango jatau, eta baita ekarriko izutan diga martorria eta peresia. Danetik junbertzea botatzen. Nahazu hemen bota, pikada txiki bat eman, eta gero berta bota, bale? Bale, fenomeno. Eta barazki hau gehatzen zaigu zuritzeko, ingo kenaik, iriki behitu gauza, tingo jo gonei, Ingo deuna da, laukitxotan, zilindritotan ingoek, gero iti jokenaek, bastarrak kendu, bale, lautan, hau, laukitxotan, entxaladai botako zio horrela, bale? Hor prestatzen nahi dana hemen Alex, eta beste hauek bastoitxuak ingoituk. Bale? Eta gero ja, 3 barazkik listo dazkakenian, egostea botako ditugu, bale? Venga, lanak banatuta, hemen inberten nire bai batzuen urdaiazpikoa kurruskara egiten jarri, eta hemen behitu nola dakaun tipula eta baratzurila, ingo deuna da, hartu ere bai, bertara bota. Eta mingainai jarraitu ematen. Bale, launak? Venga, ba. Hortan nahiko abilatzat, ez da? Bai. Bai, horretan ez da, Ez da baraz hori. Bueno, eta Euskal Herriko festak eta olakuak ibiliko zeate, o faltan bautako dituzue, oie ja pasatako gauza dira, edo... Ez, faltan motako guz, claro, talde amaitzen danien, faltan motako guz, claro, azkenien... Hombre, badauz, hemen Euskal Herrien estenak eta... Umezurt geratuko aldia, umezurt, ose? Bueno, badauz talde pillo bat, kriston taldiek dauz, talde barrizek, talde sarrak ondino jarraitzen dabenak, eta badau, produktua badau, Produktua. Egia esan, hemen dikant musikero pia pasadia, eta zema musikari berri, eta zema talde dauden, Mordo bat, ez da? Pio bat. Guendela 25 urte etzeuden hain beste, ez da? Nik ez da, esango ja nekez. jentzie preparata dator, eta badakitze joten da ben, eta ze musika egin, no? Ez da? Argideke, Bai, aurreritzi gitxea dauz musikarekiko be bai, bueno... Gero, errestasun gehiago dauz musika egiteko, ez? Gaur egune... Elektronikak inda, etxeko aparatu, Etxean montaiak iteko... euki dezakezu olako home studio bat, olako... Gaur egun gozada bada alde horretatik behitzet, Lehen zan asko gogorra hue. Zuek nola iten zuen, a ber, ze desberdintasune onda lehendabiziko disketik azkenengoa. Nola antolatuta, nola moldatuta... Esan gotzut, hasi ginenin ales dani, 2000 garren urtiet, gure ekipoa zan, gitarra akustiko bat, radiokaset bat, doble pletina. Hori zer da, hemen guai tamen, da pariai bate eman da holakoako, Bai. Betikoa? Bai, betikoa. Kaset bat, kasete zinta birgina bat, eta Alesen fotokopisterian gelditzen ginen Alesek lanada maitxu duterakoan. Eta antxe, idea grabetan, venga, play rec, pra. Rek eta... Eta gero, arantzik, hori zan gure 8 pistaz. Gure estudioa. 8 pistaz barik, monopista zan. Monopista. Eta gero lan asko egiten genuen lokalean. Esan nahi dut, ez genukan gaur egun etxean demo bat egin, hau paseu, eta bere garaian lokalean egiten genuen lan guztia. Claro, elkarlanian, eta hori bere gauza honak eta txarra, baina gehiagon bat elkartasuna ekarte borg, ez da? Eta taldeko historia, ez da? Beste sarma badeko. Beste sarma bat. Bai, da gero agoz gehiago gonkeran geusek ikusten, iritsi diferentik esotzen direta, bueno, horre aman komunien geusek lortzen zuzunien, gozada, Eta gero, adibidez, indituzuen abestu. Zenbat diskate dituzu eta zenbat abesti danea? 10 disko. 10 diska... Eta abestizek, zer, 80 bat abesti? Bai, hortze bueltan hau, 70 piku. Abesti asko gelditu dira bidian kaleratu gabe, hor erdin da ez da diskara atera eta ez da gizeta hor gelditu dianak edo zer? Baten bat. Baten bat. Asko ez. Asko ez.
Eta horietan kutxunena, egongo baten bat, kutxunena, o beste bat. Hau zergatik atea genian, geho beti eskatzen zigutek. Egongo alde baten bat, eta baten batek egin maite ikena eta beste bat ezain beste, ose? Bai, hombre, gustuak horregatik, gero, abestitzek aukeratu keran zuzenerako beti gote gara orduek. Bata gau, bestie, Bakotxa beren guztoko, eskaro. Hori da. Ensaiatzerak orduan jo gitxi, baina repertorioa prestatzeko... Bai, Bai, movida bat izaten da, bai. Claro, es que... Eta hor gabe gaina publiko betikoak nahi ditunak, ez da? Diska berria teazu, diska berria plazaratzea zoaz, eta Ez duzu jo... Txikitan, no. Txikitan, Ez que zea abesti honak inditu zuen. Bai, usida hori. Ze festagiroko abesti jai. Lanetari dauko guleta, bai. Ez da erreza zertatzea batzutan. Baina, bueno. Baina ningo ja beti iru lau bos abesti bai on behar dutenak, ez da? Hori bertara, bai. Hau ere ona. Hori ere bai. Amarkatu Hau ere goztea. Amarkatu deko guzolan Intocables. Bai. Bai, ala bai doazena. Eta adibidez kontzertu batean zema jote dituzue. Hogei abesti? Bai, hortik, hoi bueltan. Eta 10 orduan ja jarrin berdia, bai o bai. Eta bat igual bi aldiz. Renta fijo. Zira eta bukaeran. Hori bi aldizekoa, galasota dau. Ez, bi aldizez. Bi aldizez. Bueno, haure, lagundu jozu adibidez, hemendikan ostu gatea, eta txortenak endu, eta gero hor, sekao bales pikatzen hauzi. Gogo ez. Bai, oso ondo. Honek gero krematuko deu, eta berrindu. Atzamarrako zoikan daude. Haure bertara botako deu, intxalantzako. Ona, bai txestik, txerrek itxarraka. Albaka brutal, ze gozo. Pizza. Bai, hori tomati edi botatetzen dik. Eta gero normalian, ze hote zeatea adibidez. Leku handitan jotzeko goguakin, plaza txiki gehiago gustatzen zaizkue, taberna zulo baten bai, o zentzituko gokuenak. Ez dena dira handitzen zauzen nien, txikizen joteko gogoa ekuzu. Da txikizen zauzen nien, handitzen joteko gogoa. Gizaki ja nola gaituken, Beti etzen gauna, Beti goindua eta nahi da morenua. Hori da. Kriston petxua, baina txekat ipurdilla, me cago en la mar, Bai da. Ez, kontzertu bakoitzak bere sarma dauka, esan edut, kontzertu handi batek, ematen dizun adrenalini eta, ales? Ni asko gustatzen dira. Alesi asko gustatzen zaizkia. Bai. Hori bitzen da, baflidatik egon da, horre, tximino ales. Gero bajatzen zara, esan edo txikitzetara, tabernatara talan. Beste interpretazio bat dekozu, jendi algoan dekozu, orduan zu, beste era batera sentitzen zu urbiltasun hori, eta, bueno, politxe da, bai, sentitzi zelan... Ja, baina holtza handi baten benetan gora etortzea, eta nalominatzen gore. Anueta baten. Gabuela. Anueta baten. Ze ondo, anuetan, Anuetan. Kastigau. Apa anueta, Apa anueta, apa reala. Desastre. Jendia nola egen ere bai, jendia, la lehetxe, komentario gatita, beste gatita, txoak ella gora eta txoak ella bera. Beologo gara, Bai, batzutan garrantzi gehi emoteako. Estan nadik. Inbiardana da ondo pasa, goxatu. Eta ez dikena nahi dek inbiri jasikakelako. Hori ba. Esaten normalen, Asko da bolakoa, Mekatxiz la mar. Hori esateie, aldikenak gustatzen basako kopia hoiteik. Eta ezin dikenak kritika hau. Bai, txiki. Pinfine bai, Jode, banabil. Hostia, kini nabil, tio. Entxala beharra jan berdi horro. Txala ego bai. Bueno, hemen txe, harto hauei, inbertziotena iguain. Gurina bota, esne gaina, eta gero birrindu eta iragatzi ingo dugu. Vale? Hau, venga, dana jarko. Dana barroa, ondo krematzeko, vale? Eta esne gaina ere bai. Eta urtutzean ian kanpoa. Vale, hau, listo. Iale, sagaz edo, buru belarria bil, Bai. Iki restaurante bat ola iriki bilardek igual, Ez konstanti. Azte burutan. Egun bariko zamatu lan dari, Azte txarra. Eta, adibidez, hoizalde zue, zoze kontatu bihar ikusiko duen egun berezi hortan, festa hundi hortan, Ondino ez dakik Joseba, ondino sekretu da, gainera. Así que, homene, ke ba. Gauza politx bat ingo dugula, seguru.
azkena da, berezi izen bida, bai, orduen... Bakizu, zarretien hau izaten da geusek esanez, jendi etorri dizen. Claro. Datorrenak ikusi dizela. Ojo, cuidao! Kontatzen behar, gero gainea, bai. Alraz? Kontatzen behar jendeak idea bat itei, eta gero bestera batea esperoik, eta ez, eta goxatu zek, eta... Eta, gero, bertan ikusi dizela, zer datorren, ez lan doien, ez dinamika daron kontzertuek. Baina, asko aldatuko beste kontzertu indituzunetatik an? Oso berezi izango? Espero egun, oinarte, egin ez duguna, einalizetie, zer berezi eskaini, eta ez errepikatzea aurrekoa, eta zer eskaintzea berezia, eta azkenengo kontzertuari kontzertuak merezi duen zerbait egitea. Ez dakit. Baina nik ez dugu pentseu. Zeba, urte bete gelditzen da, urte eta piku. Eta etxekuak zezan dizu, ez dakit, etxekuai o telebistan da iragartitan konturatu dian ja bukatu ezuela, o kontatuta zenuten, o ze? Zezan dizu etxian, alegia, jendiak. Penie montzie. Ba, ez da? Penie montzie, bai. Karo, hori gabe ez dizu ezagutzen, ez da? Bai, zein modu hau guain, Azperi galduko ja igual eta, Penie montzie. Kada jongo di barriro. Oinago aguante birra, egun guztizen. Claro. Erosketak itea, etxeko lana gehiago, pixka, no? Hori ba. Baina, bueno, holan da. Ez dakit, sos erimenteko gu. Baina bai, pena purbet bai. Ba, gane atxekoak gehienak ezagutu gaitu agota gozturtietan abesten. Osea, bai, gure maestiek, gure gotzen behala bai, nobizek, praktikamente gurasoa, bai. Orduen eurentzako desberdine da, era desberdine hartuko dabe zeugitzizunez. Pena handizena gurasoak, segoneke. Bai, bai. Beste era batera pentsetan dabe, igual, bai, como zingo, perri galduko dira guain da, behin, ni uste nun musikero hasiala eta perri galtzen nahi ziala, eta gero zeo zeo nahi du, eta guain utzi, eta, justo orain tallerrea lanea, ozein berde guain, Bai. Bai, talde osasuntzu dauenien, bai, ez, talde ondo dau, eta kontzertu eta jente pillo bat totzen jarraitzen da, lehenko moduan guk 25 urtetan zier, izan zuerti ukin dugu. Hasieratik amaiera arte jentiek lagundu gaitu beti. Hori la hostia da. Hori zuen lana izan dek, Fundamentu harra gartezu ez azoi harra, kiston festagirua. Hau sobratu, jaten, bai, jan lasai. Eta ingo dauna da, beste erreporte bat ikustea jungo geha. Vale? Hau da fundamentua, hau da. Eta zehazki jungo geha, fundamentua, eharka. Bai, ekologikoa hori. Txarri ekologikoa. Bueno, jungo geha irrisarri lanea, ikusiko zuen, behin baino gehietan jungo geha area, erreportaietan, leku eharra da, eta gaurkoan, bertako sukaldea goaz. Goazen ikustera. Eguardion, Iñaki Bidia naiz eta irrisarri landen gaude. Hemen atzen jauregia daukagu eta berehala aurkeztuko dizuet. Ikusiko dugu jauregia eta era berean platertxo bat egingo dizuegu. Bakizue, Abenturasko parkean baten gaudenez, bakizue mentirolina, zubi tibetanoa eta hainbeste gauza egiteko ditu zuenez, noski gero gozea sartzen zizue. Eta bakizue, hemen aukera anitz dituzue, baskaltzeko, afaltzeko edo zehose jateko. Eta momentu honetan jauregiko jatetxean gaude. Hemen Teresa Gilek prestatzen ditu plater zoragarriak eta batez ere sasoikoak eta osasuntsuak. Baina beste aukerak ere badaude. Daukagu sarreran jolastokia, hori zuena da parrilla, eta hor familia juteia batez ere hori parrilla jatia edo plater kombinatuak edo pintxoak edo lako gauzak. Eta gero eraberean daukagu beste leku bat, mirador deitzen dena, eta hor batez ere egiten duguna daia eskontzak edo ekitaldi bereziak. Eta udaran egiten ditugu kanpamenduak. Eta laugarren partea da urtean zehar eskolak etortzen zaizkigu, pare bat egun pasatzea, eta haiei ere eskaintzen diogu menu osasuntsuak eta menu bereziak behar daute ere egiten ditugu. Ja ikusi duzu zer daukagun hemen parke hontan, Abenturazko parke hontan, eta orain platertxo bat prestatuko dugu zuentzako.
Bueno, hemen gaude Jauregiko sukaldean eta sasoiko errezeta bat prestatuko dugu. Gaur ingo dugu leka entxalada bat angurri salmorejoz lagunduta. Alde batetikan ingo du lehenengo salmorejoa. Hortarako erabiliko dugu txuria, tomatia, angurria eta ogia, beti mamila. Eta hori dena txikituko dugu, gatz pixka batekin, eta gero emulsionatuko dugu olioarekin. Gure sukaldaritza da, nik esan nuke bertakoa, simplea, baina ona, ez? Ez dugu gauzak komplikatua bilatzen, berriz simplenan ustez goxoena da, eta hemengo karta olakoa da. Entxalada hau daukagu gure kartan, hemen Jauregiko kartan pixkate zaintzen da asko sasoiko produktuak eta batez ere bertakoak. Eta barazki asko ditugu, baina era berean bakailua ere erabiltzen dugu, adibidez ilar txiki krema batekin, eta gero emulsionatuta, gero arkumea ere, tipikoa hemengoa, arkumea nirekin, eta olako plater goxoak egiten dugu, hemen daukagu gure angurri salmorejoa prest, eta orduan zingo du orain, leka entxalada. Daukaguen leka moztuta, fin-finak, eta eskaldatuko ditugu. 30 segundu, minutu bat gehienez. Eta gero, momentu baten, saltatuko dugu, angurria eta tomate kuadratxoekin. Badegu hemen behan, miradorrea, eta hor, ematen dugu normalen eskontzak, enpreseko ekitaldi asko, kriston komedorea, parkeko sarrean daukagu jolastokia, taberna handi bat, batez ere da erretegia. Garrantzitsuena da parrilla. Eta hor parrilla hortan, jatezakezu, bai arrainak, bai aragiak, saieskia, eta barazkiak ere bai. Eta era berean dauzkazue plater kombinatuak, razioak, hori dago pixkat bideratuta familientzako, etortzen dira parkera ondo pasatzea eta gero jatea hor oso ondo daitezte. Badegu hemen gure salmorejoa, gure barazkiak bai salteatuak, eta montatuko dugu orantxe bertan entxalada. Apaintzeko hainbat lore, menta pixka bat, eta, pixka kolorea emateko. Hemen daukazue gaur prestatutako plater freskoa, eta gogoratzi nahi dizuet, hemen Irrizarrilan Jauregiko jatetxean gaudela, eta, nahi duzunean ona etorri, ondo pasatzea, así que, laiztera arte, agur. Hau Iñaki eta gora Irrizarrilan. Egia esan zeleku ona, olako leku batea jun. Beti azenian, olako lekua gauza mordoa garen eta gero jakiak, ez du ezaitzen. Eta hemen, gaina ondo pasa, goxatu, eta gaina ondo jan. Ezin hobe. Azte gure arba pasa, gune arba pasatzeko. Bueno, mi esker, eta gu gurian jarraitu behar dugu. Beitu, hemen ingo deuna da, beitu nola da ondena goxatuta ja, harto gozua, ingo zuena da, birrindu eta iragatzi, bale? Venga, hemen txedakazue, hauken duko dit. Vale. Estiro, Estiro, epa. Eta gero mingainak lagundu honea botatzeko dena, bale? Vale. Gio, hemen inbiarten da nik hau salteatu, eta honei lau belta eman, beste gabe. Hemen esku asko eta laguntzaile askokin batita indeu. Eta bueno, kontu botatzen jarraituko dugu. Hemen ingotena da bai, urdea azpikua. Atea platerea, eta sartai hortan bertan, ingoet, kozinatu, batu ja pixkat, eta salteatu barazkiak. Gaina guain, epelian daude, eta pixkat biguna egoten dira. Baina hortutzen danean, gorgorra gelditzen dira. Hori gero. Bueno, Irukote, anekdota, kontatu pixkat, ez dakit. Hainbeste askazuela eta hainbeste, baina gutxi kontatu ditugu. Nik konte gutzu da. Zelan, ia. Maginen Nueva Yorken joteko. Bai. Nueva Yorkera bidien, goiez, eta eskali esan Bilbo, Amsterdam, Nueva York. Ales, goatu. Goratzen da. Goiez, Amsterdamen eskali itxeko heltzen gara, joan ginen, Mikel, Gaizka, Arkaitz Hortuzar Bermiotarra gitxarri jote banaguaz orduen, Artzai, Pau, kuadria txubet.
Da Amsterdamen ja kontrolak pasetan, da azkenengo kontrola, Alex da ni atzen geratu ginen apurbet, aurrerantza juzien. Azkenengo kontrolien badakizu sartzen zela, olako zertxu baten, olako kubikulo baten. Hola jarri berdekela. Da, pasaporti itxibizu, eta pasaporti eskanietatzu, da gero, ati zabaltzen da, edo ez. Eta Alex hartzen da azten da, dana gorriz jartzen. Hostia! Zer da? Kojonetan, la hostia, se pasetan da hemen, polizia dator, hartzen dabe, venga, a la garita. Vale, garita da, honek ja egaldiz ja urtetako, ez dakiz zer, eta erabaki gendun, neu geratzi beragaz, laguntasun eitzen, eta gauzi esan, Alesek, ukibala, pasaportie, kadukaute ez, pasaporte bat, galdu eban, eta sarra, eta claro, barri bat ataban, eta barri hartu bierrien, pero sarra tope ban barriro, da sarra, txarra hartu ban, da sarra hori denuntziaute dau, como mundu guztian. Eta, claro. Ik denuntziau da hiri. Eta Kriston Marroia izen zan, ze demostre biherri zeban, hori pasaportie, gaitxi dauen ez dakize denuntzia da. Mungitxik, eraban, Rakelek eraban Mungitxik, Barcelona da. Bota honea hori. Baina jarraituko dut, ez? Igual pizka gehiago. Bai, eman egurra, eman. Barcelona eraztien, Rakelek eraztanen pasaportiet, handik... Hau, eta ni Amsterdamen egun oso bat, bueltaka, segaldu egin duen. Pasaporte zai. Egaldiz egaldu. Zaitzi, enutzi, egan iten. Ez. Angeratu ginen, honek dana Nueva Yorkera, eta gu Amsterdamen egun bat. Behoren urtietan. Nire urte gune. Baina, atea zinaten, aeroportulikan barrandan pizkatitea. Zer engen Ostitxarra. Baina engen duen. Amsterdametik buelta bat emon, urrengo gunean pasaporte ona ekartzera itxaron, eta Nueva Yorkera heldu ginen kontzertu emotera. Aeroportuetan, estatu batuetan beti paseako zeuzen. Beti zerbait, eh? Galezegaz viajetan basu, asegure dizela pasaporte ona darula. Hau, ez unu zinen? Niri Los Angeles. Los Angeles. Barrure. Barrure, venga. Zatikan. Zatikan. Ez da, euskalo. Txurez, kasa etxe. Bai, justo, no? Control rutinario, te ha tocado, rutinario, bai. Gazkine galduta, dena. Katxiz, Mikel Chicagon, ez da? Mikel Dani Chicagon, barriro, bai. Estatu batuetan... Hola, zeak hori? Neko potolo? Pemento. Zimbe, de txakurran txabola inberaldeko. Bueno, hau ondosiak, inberdekeneak nola hartua gazala asko zegaken eta asko zapaldu jarreko, bale? Hau ingo junek, dana bota honea, horrela xe, txak, eta egurra eman, palakin azpiegaldian, bale? Zapaldu ondo. Gainea, hau potolotxo nahi degula gorputza eukitzia, gorputzakin, bale? Ez teu txakurran txabola inberre, lasai, Vale, tengo de una platera atea, ida dana prestak hau, inbiar de una da azpin, jarri, hartu bakin indeun krematxua, eta beho gainuntzeko zagaila gaina jartzen, jun. Az, txerreki txarraka, bukatzen, gaurko zailua. Eta guain ze, hau, iragartzeko, bueno, ja, azizate iragartzen, ze leku askotatik handetuko zizuen ere bai, ez da? Ez dakit, alde batetik beste bili berko zeatea. Deitxu da, leku pillo batetik egizan, eta oin gabiz pentsetan ia zerrezein, eta... Bueno, baina hila da nahi bai ez da gaina azkenengoa izan da, bai, baina azkenengo aldila etorko naizena. Bueno, ikusiko gua. Bai, gehiago ez. Bueno, oitek, bale, karri, horrekin platertxo bat iteko gaina, ateako joetara. Ingo zotenak hemen hola bildurri gabe maneurra. Hori gorde, Hau gorde, ez da? Sakur jana, bateu, Egila zan untzileak, hor beti barazkileak, leno hori ere harra izatean, ekologikoa leno eginala, leno etzion sakarrontzikan botatzen organikoa. Beti txerri jantzako, bestientzako, eta hori izan ekologikoena. Baserrikoa. Baserrikoa. Bueno, hau hartuko dugu horrela xe. Hau mintziko dugu. Ingo deuna da, hemendikan. Hori akada bat, eharra. Historia darra ego. Hori azpin jarri. Guain ingo deuna da, barazkitxo batzu gainetikan. Bueno, eta orduan sare sozialetan eta jungo zate hor berriak botatzen, ze topatuko deu, nundik noa ibiliko zaten, ez dakit atzerritarreken nahiko, kanpon zue ikusire bai, ez da? Hemen bakarrik eta dituzte maite, ez da? Kanpotik anonea torri berkoek zue ikustea, ose?
Momentuz, kamotik ona, da gero... Eta gero gehokuak, Leku askotatik gehatzi dabe, eta oin erabaki behar dugu nora joan, eta zelan antolatu, eta joango gara informatzen gauzak erabakiala, eta jendeari helarazten, da... Askorik ez, urte txukun bat eitzin dugun. Askorik ez. Askoik ez, oide, gutxi baino ona, ez da? Hori. Gutxi baino ona. Bueno, ikusezu itxura hartu dula, guain hemen kurruskaria jarriko dugu horrela, eta indiu gorko saioa, betu leheno probatu ezue, Txure darradeko. gordinikan, guain aberrola, gazituta bisa, pakoitzantzako bat. Elegante, Saioa bukatzeko. Zeupe hartu zati bet, bitxu. Hartuko janik hauze, hartuko janik hauze. Gai gasko. Bueno, irukote, eta gatibu, gora zuek, mi esker, Gora zuek, 25 urteo paro hauegatikan, eta guain beste 25, hobiak izatia. Handi gora. Olta gainean ez baik, beste nun nahi. Oida. Oso ondo. Bueno, lagunak, gu biharre hemen izango gea, beste zoe prestatzen, eta gaur, hausi jango dugu. Agur.